bilatu barna norbait lehiatzeko? Bilatu gabetxe, nola zoaz? Zertorrezean irakurtzera? Bai, hasta, nire sarian zaude, ja. Launa handia, elkarrekin futbolenta jokatu dio. Zer moz, ongi jon? Ongi. Ze, bakarrik edo? Zaurrekin. Aurrekin eta zaude, betxe? Bueno, aizo, zu irakaslea. Zuko la kultura orokorra do, horretan za aditua. Bai, ikusiko. Gaina tipo guapua. Baina Euskal Herriko emakume guztiak hau txadu. Bai mutiko guapu hau, eta hau ikusi barote. Bueno, ze, bai ez? Venga, Inen dio, bos bai ez? Venga, oso ondo. Mikroa jarri, eta Rajotzen ibiltzen gara zurekin, venga, partartu dugu. Gaina, la lomoti izan una faria se fermi tanto, hortzen ibiltzen dira da Rajotzen. Bai, el que las da las toma, así que... Bueno, bai, Ontxo, ya está, hemen txuzaude, ya, nire xarean. Bai. Y bueno, gente ezaguna, asko, mira, betxe, Bai, laguntza eskatzeko. Zuek adi, laguntzeko pixkata hemen. Gaina, ja, zu hemen herriko semea zea, ja. Bai. Bueno, hasiko gara, Jon, Bai. demora. Disneyren ze marrazki biziduetan abesten dute Hakuna Matata. Leo Erregea. Bai? Bai. Denbora! Eta orain nahi eta nahi ez abestu behar duzu. Nola da kanta? Jo, ez dakit. Hakuna Matata, oiz ojiliera edo lako zerbait dela, baina nortik aurre. Bai, oso ondo, Leo Erregea, 1 euro, oso ondo, txalotu. Txalotu ametxe, atxatxo eta dena gametxe txalotu. Taka. I, 1 euro. Benetazkoa die gaina. I, ze uste duzu, ba. Bueno, 8 segundo besterik ez. Eta jau 1 euro patrika, jarretu behar dugu. Denbora, noiz ospatzen da San Juan eguna? Ekainan 24 da. Bai, seguro? Bai. Denbora. Galdera hau irundar bati, mesedez. Gaina hor San Juan eta bado... Pentsatzen ospatu zen, izango den zuana edo, ez duda egin dut horregatik, baina... Bueno, kaina 24. Bai, zuzen, noski, kaina 24, oso ondo. Jak, berra euro. Gaina sebek errango du, diru horrekin barrakatara juteko du, zeuzen. Izozki arosteko, ez kedran? Bai, izozki bat. Bueno, oso ondo. Bueno, 14 segundo. Venga, 14 segundo besterik ez. Eta jarraite hori, venga, poliki, ja, baskaltzok eta hori, ja, terrazak eta ja erdi... Bueno, denbora, zein da Balear uharteetako bigarren uharterik handiena? Zein da Balear uharteetako bigarren uharterik handiena? Balear uharteak bigarren handiena. Menorca. Bai, lehenengoa? Lehenengoa Mallorca. Eta bigarrena Menorca, bai? Denbora. Pentsatze dut. Osea, galdera batekin, galdera horretan bi erantzun, makina basea. Bai, Menorca da oso ondo, zuzen, bertze 1 euro. Hola, txaloto, oso ondo. Vale, aitzongi. 60 euro. Eta 30 segundo besterik ez. Bega, jarretu behar dugu, denbora. Ze mototako musika tresna da timbala? Timbala, perkusioa. Denbora. Eta ez duzu bat ere, ez bitan... Ez da pentsatu, ez da bota. Ustez baldin badakit behintzat. Baina arte erraxak izan du dira, ezta? Bueno. Momentuz bai, ez? Momentuz bai. Bai, perkusioa, oso ondo, bertze 1 euro. Timbala, perkusioa da. Aitzongi. Bueno, 34 segundo. Ja, 80 euro patrikan, ja. Bueno, lanien eta zititzu ez, berako ikastola. Bai, jarraitzen dut. Hor, atope, irakaslea. Bai, aitzongi, aitzu gustora. Zertze, irakasle zorrotza? Futbolen bezala? Futbolen bezala? Hoi ikaslek erranen dute. Venga, denbora. Zein itxas disiplinatan da ezaguna Eunate Agirre? Eunate Agirre. Bai, oso ezaguna da. Bodyboard. Bodyboard, bai? Denbora. Claro, ez que hau ere, irakaslea, kirolaria, hemen, kosta partean bizi dena, zaila horik ez dago? Ez que dena, dioso erraxak. Bueno, bodyboard, bai, bodyboard, zuzen, berri ze. Bai, gaina beti haritzen da, txapelket eta beti. Bigarrena, lehenengoa. Bera? Eunate Agirre hau. Eta Eunate txunera eman munduko txapelketa bat? Duela 2 urte olako ziozer. Batian bigarrena gaitu zen, eta igual urrengoan irabazizun. Bueno, 42 segundo. Ondo, Iban, 42, ondo. Beste pasatzen da, 42 hau denbora geldituta da. Venga, denbora, zein ez izenez zen ezaguna George Remy marrazkegile belgikarra. Zein ez izenez zen ezaguna George Remy, edo Remy, marrazkegile belgikarra. Eta bestela, bota, Erge. Erge, bai? Bai, batzeratik baina. Denbora. Zeratik gan Erge. Badakit hor marrazkilarien bat, ez dakit Tintin edo itako bat itentzuna Belgikarran bat zela, eta orduan izauna egiten zait. Osa, Ergek, bai, berakintzun Tintin. Bai, ez nago ziberestare hori erantzune egokia. Orduan, bueno, zu bota duzu bentsat... Botatzeatik, bai. Pentsatu dut ere bestela galdetzen ibiltzeko... George Remy. George Remy, ez da, izena. Eta zu bota duzu, ez izena... Erge, igual beste norbaitean abizena da, eta kalindut, baina... Bai, esango izot. Zuzen beste behin, oso ondo! Hau makina! Hau makina, hi! Txaka, bertze 1 euro! Bat eta 3, bale?
Bueno, ba... Venga, Ez dara denbora. nahi lasterka. Ameriketako, Estatu Batuetako zer idazlerena da? Breakfast at Tiffany's eleberria. Desayuno con diamantes edo. Ideirik ez, horbaitik galdetuko dio. Amerika... Bueno, bakizu da, Breakfast Bai, at bai, Tiffany's. pelikula bat ere... Hoi da. Tiffany's ez. Hoi da, desayuno con diamantes, olako zeu. Bai, hori olako zerbait. Pues venga, mucho. Galdetuko dut. Fugu zalaia asko zara zinen ba. Venga, Desayuno con diamantes Bota. libura zeina den badakizue? Vale. Hori dakigu. No. Paso, Julian. Paso bai. Bai, Hoi euro galdu bai. Bai. Denbora. Zaila da. Zaila da. Bueno, Ameriketako Estatu Batuetako zer idazlerena da Breakfast at Tiffany's eleberria. Zaila. Zuretzat zaila baldin bada zaila, izango da orduan. Ez, a ber, literatura ere ez da nere fuertea. Bueno, errago Irakurtzen dizut. dut, baina... Truman Capote! Izena bai, baina... Orain entzun da bai, ezta? Bai, izena bai, baina, bueno, ez nekien ez idatzi datun. Bueno, bat eta hogeita mezortzi. Eskari zait, zuzendari edotetik hemen produzioko bestetik eta erotoko naute zu bestetik. Bai. Eta giza semeena, ez nik gauza bat bakarrik egiten ondo. Baga, denbora, zein herrialdetan dago Amalfiar kostaldea. Amalfiar kostaldea. Italian. Bai? Bai. Denbora. Hortik Hortik ere ibilizia do? Bai. Ah, bai? Duela bi udara bai, eta gero... Ez era, politik usteko do? Bai. Ah, bai? Bai, gerri txikiak eta hola kostaldean, eta polita da. Eta gero Capri irla dago inguruan ere bai, eta... Zuzen, oso ondo, zuzen! Oso ondo! Bueno, bidaiatzea zerbaitako balio du. Hori ezaguna, hori futbolista esan dakoa. Bai. Uraguño paketeko, Porteroa edo zertzen. Bat eta berroita bost, esango dut ba. Bueno, jarrai behar dugu. Venga, denbora, nork zuzendu zuen 2007an Eutsi filma. Eutsi. Bai, nork zuzendu zuen. A ber, Eutsi filma. Pues venga, galdetu, muitu, venga, azkar, venga. A ver, hemendik. Gure Jon Die. Hemendik turista asko dago, eta orduan, euskaraz da. Galdetu horre, Idoia Funda, tabernetan, Idoia da Eutsi filma. hor dakazu hor, gelateria. Jode. Horre, izozkiak eta horre... Aizu, barkatu, Eutsi filma nork zuzendu zuen baldakizu? Eutsi filma. Ez. Ba, pues... Eutsi filma nork zuzendu zuen? Ez? Ez? Ez. Paso horret da euro galdo? A ver, pentsatu Edo bestela bota bat. Eutsi, zuzendari bera. Eutsi. Bota bat bestela? Zertu mobila? Bai, mobila jota ez. Venga, ze? Paso bai? Bai, kale. Denbora, venga. Bito gita maoz. Ja denbora ardia gortuta. Eutsi filma. Bai, da gaina uste ikusi da duela. Ikusi duzu? Bai, uste dela, turrea juten dienak eta... Bai, zara daiteke? Enpresa bateko... Bai, hemen Dani da oso zinegilia eta bai, ez da, bai, bai. Eta baino... Bueno, zuzendaria da Alberto Gorritiberea. Zein bardu. Venga, hoi euro. Bueno, Gorriti, aur bat. Eta bera atxare izugarrizko kraka. Bita hogeita maboz, guaztena itzalera ustot, poliki. Hola, xe. Eta orain zaila oporrak, ez? Udan? Bai. Eta noiz hasiko zarete lanian, irailan? Irailan, ja, abuztu bukaeran, irailan. Eta bilerak eta hurrengo kursoia prestatzen eta bar, ez? Ekainan iten dugu batez ere eta... Bale. Bueno, bai, denbora erdia gortuta. Venga, jarraitu behar dugu. Denbora, Bizkaiako zein udalerritan aurkituko dugu Muntxaratz dorrea. Muntxaratz dorrea. Muntxaratz dorrea, venga. Venga, Bizkaiko zein udalerritan aurkituko dugu Muntxaratz dorrea. Baixo, barkatu galdera bat, Muntxaratz dorrea dago Bizkaian. Askotan hori da, gure zonaldean atzerritarrak izaten gara. Bizkaian. Muntxaratz dorrea, Bizkaian. Baina gero bertako gauza askotan ez dugu, zautu. Bidirik ez? Orduan, a ber. Vale, eskarrik asko. Bizkaian dago, Muntxaratz dorrea. Zeion? Ezer. Zer, ez? Kale. Kale, ze, paso edo bota bat? Ez dakit. Zer, udalerri bat, Bizkaitarra. Bermeo, venga, denbora. Kostan, venga, 78. Entzuna bintzat, Muntxaratz dorrea? Ke ba. Ez? Bizkaian. Bueno, esango izu. Butroiko zea hori bai, baina... Bai, Butroiko bai gaztelua eta Arteaga, eta badire hola gaztelu politxo, eta San Juan da gaztelu gatxe, eta bai. Baina ez, hau da, Muntxaratz dorrea, eta ez dago Bermeon baizik eta Abadiñon. Bueno, horrego igual horreituko bea. Baina, motu hartu du, kabineta eta familiekin, baizten nola joan. Venga, bai, euro Patrikara, eta sitio behar du. 78. Ari gara poliki. 78. Eta zenbat diru ja, esango, 80 inguru lagun zer? Egun, 80, ez? Vale, 80 euro. Asi da jiste. Bueno, baina baina ez da bukatu. Venga, jarri dezagun, denbora. Nola ditzen zaie Bilbon
Deusto auzoko bizilagunei. Deusto auzoko bizilagunei nola ditzen zaio? Deustorrak. Deustorrak. Bai? Bai. Sobera raseadori, baina bueno. baina bueno. Bai, geratuko dut? Bai. Denbora. Ez da izango baina tira. 3:33. Hauei jadi zailak, galdera hauek. Bai, txartela datu jazu, ala? Bi ditut hemen txepizka jokatzeko. Claro, jode. Azkarri igo da, hau, aparra bezala, gero bera. Bueno, orduan galdera zen, nola ditzen zaie Bilbon Deusto auzoko bizilagunei. Zuk diozu Deustotarrak edo. Deustotarrak, bai. Deustotarrak, bueno, bai, Deustokoa dira, baina Bai. baute izen berezi Ez izen badakatea. Hoi da, eta ez da hori baizik eta tomateroak. Tomateroak. Bueno, Vale, beste vale. gauzek hasi duzuna. Hoxe bera. Ja, muntxaratzo, dorrea ezagutu, gero Adiño. Deustora joan, hombre, tomateroak, agurtu eta txera. Jode. Taka, 20 € patrikara, 80 zure poltsikoa noan ikan. Irurogei, dirudine. 60. Ba, dirudi baiet. Hombre, joan zea gotxo eta beti berriz. Gotxita, bai. Bueno, 3 eta 33. Bueno, jarraitu behar du, musika eta zalea bai, ez? Bai. Bai, ezta? Bueno, ikutu ezagun. Denbora, jarraitu abestia. Maitia nuntzira, nik ez zaitut ikusten. Eta bestu? Jode. Maiti anuntzira, nik ez zaitut ikusten. Baina gero ez dakit da jarraitzen duen, baina ze ongi. Bega, taberna batean edo galdetu edo, beka, azkar, A ver, azkar. hemendik. Taberna batean edo, beka. Iaz, kasualidea dia. Zati hori, badakita. Turista asko dago, eta... Urrengoa ez. Maiti anuntzira abestia nola jarraitzen du, Ainhoa? Maiti anuntzira, Maiti nik ez zaitut anuntzira. ikusten, abestia nola jarraitzen du, bakizue? Ato noren da? Iparraldeko bai, zira nuntzira. Izango da Benafarrokoa edo... Ez dakizue? Edo Zuberua, ez? Zuberua, Benafarroa. Zer, Jon, taberna batean edo nizarraki? Bai, baina hemen turista asko dago, orduan, euskaraz egiten du nik gutxi. Bai, tabernetan edo, baina azkari, ja, Bai. lauta terdi jaitxu, mega. Idoia, Azkar, Maiti azkar, inportzo, anuntzira, azkar. ni idea. Gero? Gero ez dakit. Edo Martzela, Ez begiri jakiten, ez berriri jakiten. Ez berriri jakiten. denbora! Ia idoiak asmatu dut. A ber, nola da bestia, a ber, bota? Maiti anuntzira, Zira. nik ez zaitut ikusten, berririk ez. Hakin nola esan dut? Ez zukaiten edo ez dakit nola izango den. Bueno, ze, zundari. Ez! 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 Ai, Oker! Horako zerbait zen, ala? Bai, horako zeo zer bainean luzegoa. Ez berririk jakiten, Ez berrik jakiten. nurat esan dut. galdu zira. Nura galdu zira. Beraz, zein barro. Bai, bai, Venga, venga. Oain erresak, A ber, azkenian ere dirutik eman barko du da. Ez. Oain erresak berriz, lasai. Daka. Hoi euro nahi patrikara. Bueno, bajaretu behar dio. Venga, hau ja erresa. Venga, denbora. Ze herrialdetan dago Matxitxako lur muturra. Herrialdea. Herrialde? Bai, Matxitxako. Matxitxako, Bizkaian. Bizkaian, denbora. Lauta berroita bost. Matxitxako lur muturra, zure ustez Bizkaian dago. Bai, bai. Herrialdea, eskatu dut. Claro, bai. Ba, zuzen oso ondo, bertze bai euro. Taka. Bai. Bueno, bertze bai euro. Bueno, ba, ber, denbora, zein ziren Sobietar Batasuneko inteligentzia zerbitzuaren siglak? KGB. Denbora. Hoi uste asmatu duan. Bai, uste duzu, Uste ziurtza bai, be. Ba, nago, uste duzu, bai, zuzen, KGB, oso ondo. Ba, KGB, garai bateko KGB. Honen inguruan eta zenbat pelikula eta zenbat Bai, bai. 007, James Bond ez eta dakiz zer, konpainia, James Bond bai. eta... Bueno, lauta berroita mar. Oi. Lauta berroita mar. Venga, jarraitu behar du orduan, Denbora, nork antzestu zuen Zamundako printzea? Eddie Murphy. Denbora. Eddie Murphy. Ikusten ziren pelikulora? Ustez, baiet. Orduan, Eddie Murphy da. Bai. Aktorea, seguro? Bai. Bai? Bai. Bai, zuzen, Eddie Murphy du bota. Oso ondo. Zamundako printzea. Taka. Vale, eskerrik asko. Bueno, lau eta berroita hamabost. Beraz, 5 segundo falta bakarrik. Ingo dizut, azkar, Imar dizut oso azkar. Bai. Eta zuk dira batean, xara, burura, tortzen zaizuen lehen Bai. biziko gauza, bota, bale? Bueno, sorte hon, Venga, denbora, zenbat aldiz eta norekin egon da eskonduta Julio Iglesias? Piru. Ta, norekin? Ah, Preisler eta hori ideirik ez. Hori, prentsa horiko kontu horiek ez ditu kontrolatzen. Bost eta bost. Ez, eta bar, pentsau, Julio Iglesias. Norekin ezkonduta, Preisler eta oraingo Preisler. igual bi da, orain beste batekin. eta bi, horregatik Bi. azkar, askotan nahi bi. Bata Miranda Hori. eta bestia Presley. Hoi da, denbora ja jakin, ze pena. hori denbora jakin agian Claro, hori da, horregatik pentsatu inbartzen azkar. Baga, 20 euro bueltan. Eta ja, bueno, denbora gortuta, 5 eta 5. Beraz, ja bukatuta. Listo. Bueno,
euro nire patrikan, 80 geratzen dira uste dut hor zure poltsikoan, baina nahi izan ezkero, 160 irabazten dituzte. Ja, Ala 0. ja. Hori da jokon dagoena. Bikoitza ala ezerrez. Zuk ikusi, pentsau eta nire sartuko. Ja. Venga. Bai, 80 euroekin pobretik ziateko eta... horregatik, eta hori dira ez dara, baina bintzat, Bai, orduan, bost baietz? Venga, Bost baietz eta proba, venga, Berdin. eurra. Bueno, Baion, 100 eta 60 euro jokoan. Bueno, agitzongi, ia ze proba mota, tokatzen dut nahi honetan. Ia, ze... Hondarribian jaiotako 5 pertsona ekarri beharko dizkidazu. Ez aurrak, Ez, helduak. Helduak. Orduan, pertsonak eta beren nan, konprobatzeko. Joder. Bale? To. Bale? 5 onjar bitar petoak. Eta dena lortzeko 2 minutu. A ver. Venga, azkar. 2 minuto. Jaiotakoak, Bai, jaiotakoak, onjarbi jaiotakoak. Hor, nanen eta azalduko da. Venga. Bauzuen nortasunagiria hemen. Bauzuen nortasunagiria. Onjarbikoa zeate eta nortasunagiria. Claro, turista asko dago. Zuek onjarbiko zeate. Bauzuen Eta lako hemen. egunetan, bakan Badiru lau, bostioia. Urbilduko zeate mesedez Baina zurekin. onjar bitarrak ere badira, gaina hemendik ibiltzen dira. Hau da, poteatzeko, Hurbilduko zara kaletako mesedez bat, kaletako bat, badire Zuk gehiago. zuk ez duzu? Eta gero, A ver. hor kamareruk eta hortzen daude. Behar dut, onjarbiko norbait karneka. Mentxe, Hurbildu mesedez. jaioteria mesedez. Ondarribi, oso ondo. Ja ba lortuta. Guztira bihartiot bos, Badatoz, A ber, bat, bigarrena, Onjarbi, ondo, jarri hemen onduan. Onduan. Onjarbi, lau, bosgarra non da? Bosgarna. Venga, bosgarna. Juana, non dago, Venga, Juana? nan behar da, venga. Ostras. Venga, taberna Onjarbi. batian edo taberna hori bat edo... Onjarbi jaiota zea? Venga, azkar. Eta baduzu karneta? Aurrak ez, gutxienez emezortzi. Hurbilduko zan erekin mesedez? Venga, minuto bat eta bost. Mila esker. Venga. Azkar. A ver. Ondarribia, oso ondo, denbora. Joder. Jarri mentxe gizon, jarri mentxe. Txalo bero bat. Bueno, hau ospatuko dugu, Goaz pote bat hartzea, bantxa berta. Zuzenian horrea pote bat hartzea. Bueno, ikusten duanez, Txantxaneagoaz. atzerritarrak badira hemen, baina bertako jendia ere bai. Bai. Bueno, Baion, bost lortu bartzen itxun, eta bostak hementxe daude, gaina konprobatuta, eta ondo dago. Bai. Dena itiko, 2 minutuko tarte zenuen. Bai. Bai, ala ez. Iruditu zai baiet, bat amairu delako zerbait. Bat eta mairu, uste duzu, osea, ja, mentalki egin duzu kalkulata dena? Baizea. Ba, ez da bat eta mairu. Ez, baia. Baizik eta bat eta masei, lortuta, Bai. lortuta! Txalo bero bat, gainditu du proba, oso ondo! Bueno, pintxopo tengo du. Oso ondo! Bueno, eta orain, a ber, larogei, 160 euro, txalo bero bat, eta zuei, eskerrik asko Mila parte. esker. Parte, Mila esker. hartzatik, vale? Ondo segi. Bueno, Bueno, pintxopoti marrio, goazen, Véngase.